Arratsaldeon, hasi baino lehenago abisu batzuk. Leirerekin adostu genuenean nik zertaz hitz egingo nuen hemen, gaia bai adostu genuela, baina zeri buruz hitz egin behar nuen, orokorrean bai, baina zehazki nik ez nekien, orduan nik prestatu dut niri iruditu zaidana, hasteko. Ez dakit baliogarri izango den, ala ez, baina niri iruditu zaidana. Bigarren, izenburua euskaraz daukazue, ni euskaraz hitz egiten ari naiz, baina aurkezpen hau prestatzeko egin izan dudana da, lehendik egindan euskan beste aurkezpen batzuen zatiak bildu, nahastu, eta hor irten da Frankenstein bat. Eta lehenago egindako aurkezpen horiek batzu behintzat erderaz zeuden, orduan nik hemen erakutsiko ditudan irudietan izenburuak euskaraz egongo diren arren, testuak gero hurrengo irudietan eta testuak erderaz egongo dira. Baina eta guztiz nik azalpenak euskaraz emango ditut. Horrek uste dut badukala, batez ere gidariak zareten ontzat abantaila bat. Suposatzen du gidari lan egiten duzunean berdin egin behar duzuela batzutan euskaraz eta beste batzutan erderaz. Orduan, nik hemen euskaraz erabiliko dudan terminologia pantailan, hitz batzu behintzat, erderaz ikusiko dituzu eta hori uste dut lagungarria izan daitekela. Eta hirugarren abisua honi buruzkoa da. Batzuk ikusi duzue, punteroa. Gauez, astronomian aritzen direnek, gauez izarrak ikusteko erabiltzen duten puntero berdea da. Ez normalean aurkezpenetan erabiltzen den puntero gorria, baizik eta berdea. Normala baino askoz ere potenteagoa, eta itxutu egin dezake. Agian pantailan dagoen bitartean ez, baina begira ematen badigu, igual bai. Saiatuko naiz inori ez ematen. Eta gerta daitekena da, hain potentea izan da pila asko gastatzen duela, eta igual justo aurkezpenaren erdien ja puntero hori gabe geratuko naiz, ez dakit ibiliko naiz pantailatik, ordenagailura tita, tenisean bezala, saiatuko naiz konpontzen. Eta azkeneko abisua, hau lehen Frankensteineri buruz hitz egin dudanean esan beharrekoa baita, ez dakidala zenbat denbora beharko dudan, prestatu dudana erakusteko. Orduan, Leirek esan du 45 minutu, tartean galderak egin nahi badituzue, egin lasai, berdin zait, bukara erakutzi nahi badituzue, gutzi, lasai, berdin zait, ez dakit bukaran denbora egongo den, ez dakidalako ez da, prestatu dudan guztia erakusteko denbora emango didan 45 minutu inguru horietan. Orduan, pixkat, ez dakit modu espontaneoan joango dau, eta ikusiko dugu zer Frankenstein horrek nora eramaten gaituen. Nik prestatu dudan aurkezpena hor pantailan dauzkazuen 5 puntu horien arabera egingo dut. Izenburua orokorrean aldaketa klimatikoak historian zehar da. Denok dakigu zertaz ari garen hemen, baina uste dut azpimarratzekoa dela, historian zehar esaten dugunean ez dugula esan nahi guri historian edo gizakiaren historian, baizik eta lurraren historian. Eta lurraren historia oso luzea da, eta lurraren historia hori irakurri nahi badugu, lurraren historia gordeta dagoen artxibotara joan behar gara. Eta artxibo hori arrokak dira. Lurraren historian zehar, hainbat milioi urtetan, sortzen joan diren arroketan, geratu da gordeta lurrak bere historian zehar izan dituen aldaketa klimatikoak. Eta horregatik uste dut hasteko komenigarria dela jakitea geologok nola egiten dugun lurraren historiaren aldaketa klimatikoen irakurketa hori arroketan. Uste dut hori nolabait oinarria zein den ezagutzea uste dut garrantzitsua dela. Hemen zaudeten ontza, eta guztiz ezaguna bada, esan eta pasatu egingo dute. Nik ez dakit zuek zer dakizuen, orduan zerbait oso jakina bada, esan lasai eta nik pasatuko dut. Lurraren historiako aldaketa klimatikoak aztertzeko bi datu mota behar ditugu. Arroketatik bi datu mota atera behar ditugu. Batetik, arroketan gai izan behar gara jakiteko arrokoiek sortu zirenean nolako klima zegoen lurrean.
Eta horretarako adierazle paleoklimatikoak erabiltzen ditugu. Arrokek izan ditzakete adierazle paleoklimatikoek erakusten digutenak arroka horiek sortu zirenean klima nolakoa zen. Eta adierazle paleoklimatiko horiek mota desberdinetakoak izan daitezke. Adibidez, adierazle paleoklimatiko sinplenetarikoa arrokaren konposizioa bera da. Badaude arroka mota batzuk, beraien konposizioaren arabera, sortu ziren momentuko klima nolakoa zen erakusten digutenak. Adibidez, irudimenetan ikusten duzu ez potentea. Irudimenetan daukagun arroka hau igeltsua da. Igeltsua arroka moduan evaporita bat da. Evaporita izenak pentsarazten digun moduan sortzen da ura lurruntzen denean. Eta ura noiz lurruntzen da, bero handi egiten duenean. Klima idorra denean. Igeltsuak, evaporitak dauzkagunean, nolabait ari zaigu adierazten, arrok hori sortu zenean, klima beste argazkionetan ikusten dena bezalakoa dela. Gaur Zumaian gaude, geoparkearen inguruan ari gara, geoparkean ez dukazue evaporitarik. Ez dut uste evaporitarik. Dagoenik, beraz, geoparkeko arrokak izan ditzaketen adierazle paleoklimatiko moduan evaporitarik igeltsurik ez duzue izango. Baina, bai, arrokek dauzkaten beste osagai arrunt batzuk ere informazio paleoklimatiko ematen digutela. Adibidez, arroka ia gehienek dauzkaten buztinak. Buztinak mineral desberdinez osatuta egoten dira, eta buztinen mineralak zeintzu diren aztertuz, jakin daiteke arroka horiek sortu zirenean, dauzkaten buztinen arabera klima nolako izan zen. Beste adierazle paleoklimatiko batzuk fosilak izan daitezke. Eta hauek, argazki honetan daukazuen arroka hau, kareharri bat da, seguruenik ez da askorik ikusten zaudeten tokitik, baina kareharri horretan koralak daude. Hemen Itziar aldera eta zoaztenean, aurki ditzakezuen urgondarreko, horrela hitz egiten badut ulertzen nauzu, ezta? Kareharrioetan aurki ditzakezuen bezalako koralak. Zer erakusten digu kareharri batek koralak badauzka? Sortu zenean arroka hori sortu zen tokian zegoen klima, beste argazkionek erakusten diguna bezalako toki batekoa zela. Klima tropikala zeukan ingurune, sakonera txikiko ingurune urtar bero batekoa. Koralak fosil batzuk dira klimaren berri ematen digutenak, badaude beste fosil asko ere arroka sortu ziren garaiko klimaren berri ematen digutenak aurrerago ikusiko dugun bezala. Baina gaur egun geologian adierazle paleoklimatiko moduan erabiltzen den ezaugarri nagusia geokimika izaten da. Arrokaen konposizio kimikoa. Eta konposizio kimikoari dagokionez, osagai desberdinak, elementu desberdinak aztertu daitezke, baina tipikoenetarikoa oxigenoaren isotopo egonkorren erlazioa da. Ez dakit honetaz badakizuen ala ez. Honen oinarria, funtsa, da ura lurruntzen denean, atmosferara pasatzen diren ur molekulak direla molekul horretan oxigeno bezala, ez dakit ikusten duzuen, oxigeno amaseia daukatenak. Oxigenoaren isotopo egonkorrak dira oxigeno 18 eta oxigeno amaseia. Oxigeno amaseia, oxigeno 18 baino arinagoa da. Eta arinagoa izanik, nolabait uretatik atmosferara pasatzeko, oxigeno amaseia daukaten ur molekulak errazago lurruntzen dira, errazago igotzen dira atmosferara oxigeno 18 daukaten ur molekulak baino. Noski ur hori atmosferara igotakoan kondentsatu egiten da eta prezipitazioen bidez berriz ere lurraren gainazalera itzultzen da eta azkenik itsasora nolabait zikloa osatuz eta horren arabera hau bezalako egoeratan oxigeno isotopoen erlazioa, oxigeno 18 eta oxigeno amaseiaren arteko erlazioa, oxigeno 18aren delta deitzen dena, erlazio hori bajua izaten da atmosferara igotako eta gero lurrera prezipitatuko oxigeno amaseia daukaten ur molekulak berriz ere itsasora itzultzen direlako. Zer gertatzen da
klima desberdina izanik, adibidez, glaziazio garai batean bagaude, itsasoko ura lurrundu egiten da, oxigeno amaseia daukaten ur molekulak atmosferara igotzen dira, prezipitazio bidez lurraren gainazalera itzultzen dira, baina glaziazio garaia izanik, prezipitazio horiek ez dira itsasora itzultzen, baizik eta kontinentetan geratzen dira harrapatuta izotz edo elur bezala. Beraz, pixkanaka glaziazio garaietan itsasotako ura, zenbat eta izotz edo elur gehiago pilatu kontinentean, itsasoko urak geroz eta oxigeno amasei gutxiago dauka. Eta ondorioz, oxigeno 18 eta oxigeno 16aren arteko erlazio hori haundituz joaten da. Bai? Hori da nolabait oinarria. Hori nola gauzatzen da gero arroketan nola ikusi daiteke? Kontuan izan behar dugu, itsasotan bizi diren izakiek, beraien gorputza atalak, beraien gorputza eraikitzeko behar dituzten elementuak uretatik hartzen dituztela. Eta uretatik hartzen dituzte, uretan dauden proportzio berean. Beraz, itsasoan bizi diren izakien beraiek maskorrak eratzen dituztenean, maskorroietan azaltzen den oxigeno 18 eta oxigeno 16aren arteko proportzioa da sortu ziren momentuan, izakiek bizi izan ziren momentuan itsasoan zegoen proportzioaren araberakoa. Eta beraz, arroketara goazenean, arroka horietan dauzkagun fosilak, edo arroka bera izan daiteke, oxigeno isotopoen erlazioa aztertzen dugunean, jakin dezakegu nolako momentuan sortu ziren material horiek. Eta ez bakarrik nolako momentuan, baizik eta gainera matematikoki formula batzuen bidez, jakin dezakegu segun eta gure arrokek zein oxigeno isotopoen erlazio daukaten, jakin dezakegu zein temperaturatan sortu ziren. Bai? Gaur egungo adierazle paleoklimatiko erabilienetarikoa. Badaude beste batzuk, baina oinarrizkoena edo tipikoena oxigeno isotopoena da geokimikari dagokionez. Baina esan dizuet, antzinako lurrak bere historian zehar izandako aldaketa klimatikoak ezagutzeko bi datu mota behar ditugula. Batetik, arrokek berak ematen diguten informazio paleoklimatikoa, baina zerbait gehiago ere behar dugu. Lurraren historiako aldaketa klimatiko horiek nolakoak izan diren ezagutu ahal izateko. Eta zer da behar dugun bigarren kontua? Arrokak noiz sortu ziren ezagutzea. Guk arroka bat aurkitzen badugu, ondorioztatzen badugu zein baldintza klimatikotan sortu zen, baina arrok hori noizkoa den ez badakigu, zer gutxi dakigu. Beharrezkoa da, arrokak noiz sortu ziren jakitea, arrokoietatik irakurtzen dugun egoera klimatikoa zein momentutakoa zen jakinari izateko. Eta alde horretatik, lehen esan dizuet, lurrak historia luzea daukala, gaur egundik abiatuta atzerantz bagoaz denboran zehar 4.600 milioi urte dauzka lurrak, eta kontua da lurraren historia luze horretako aldaketa klimatikoen ezagutza daukagula gutxi gora bera gaur egundik hasi eta denboran atzera joaten duela 600-700 bat milioi urterainokoa bakarrik. Hori baino urrunago bagoaz denboran, evoluzio klimatikoa nolako izan zen jakitea, zalantza asko dauzkagu. Zergatik? Alde batetik arroken adina ezagutzeko zailtasuna handiago dauzkagulako, eta beste alde batetik arroketatik informazio paleoklimatikoa ateratzea ere zailago izaten delako. Eta hori zergatik da horrela? Besterik gabe, zenbat eta gauzak zaharrago izan irakurtzeko zailagoak direlako. Guk dokumentu bat hartzen badugu atzokoa, primeran irakurri dezakegu. Duela 100 urtekoa edo 200 urtekoa, ia letra ulertzea seguruenik gehiago kostatuko zaigu. Eta duela 500 edo 1000 urteko dokumentu bat irakurtzea, letra desberdin izateaz gain, leku batzutan papera erdia apurtuta egongo da, beste leku batzutan tinta korrituta, eta asko kostatuko zaigu irakurtzea. Gauza bera gertatzen da arrokekin. Zenbat eta zaharrago izan, informazio ateratzea gehiago kostatzen da, daukaten informazio hori pixkanaka deseginez eta galduz joan delako. Beraz, beharrezkoa da arroken
adierazle paleoklimatikoak aztertzea, arroken adina ezagutzea, eta modu horretan lurraren historia paleoklimatikoa berreraiki ahal izan da, esango nuke nahiko modu fidagarrian duela 700 milioi urtetik gaur egun arte. Eta duela 700 milioi urte ipintzen badugu gure historiaren abiapuntua, zer esan dezakegu? Momentu hartan lurra, duela 700 milioi urte lurra, elur bola bat bezalakoa zela. Elur bola bat bezalakoa, lurra guztiz izoztuta zegoelako. Ekuatorean zeuden eskualdeak ere, izotzez estalita zeuden. Glaziazio erraldoi bat gertatu zen, eta nolabait mapa hauek erakusten digute gaur egungo tenperaturen banaketa gure planeta nolakoa den, eta duela 700 milioi urte zegoen tenperaturen banaketa nolakoa zen. Hori da gure abiapuntua. Glaziazio horrek bere goraberekin, momentu beroxeagoak, momentu hotzagoak, 100 milioi urte iraun zuen, eta duela 600 milioi urtetik gaur egun arteko evoluzioa beste grafika honek erakusten digu. Duela 600 milioi urtetik gaur egun arte, ardatz vertikalean bataz besteko temperatura, lurrarena gaur egun 14 gradu inguru, eta grafika honek erakusten duena da, azkeneko 600 milioi urte horietan lurra orokorrean gaur egun baino beroago egon dela. Orokorrean gaur egun baino beroago egon da lurra. Hain zuzen ere, 3 momentutan bakarrik, hemen duela 450 milioi urte inguru, duela 300 milioi urte inguruan, eta gaur egun, orain dela 30 bat milioi urte hasita, gertatu dira bakarrik glaziazioak. Eta glaziazioak esaten dudanean da, izotza egotea poloetan. Beste momentu guztietan, hauetan guztietan, izotzik gabeko lurra izan dugu. Orokorrean lurra, gaur egun baino, beroago egon da. Nolabait, bataz besteko hartzen badugu normaltzat, esango genuke lurraren egoera berez gaur egungoa baino beroago izan behar dela. Gure arroken irakurketa, esaten zuen aurkezpen honen izenburuak. Gure arrokak, geoparkeko arrokak hartzen baditugu, horrela ulertzen badugu, geoparkean dauzkagun arroka zaharrenak, behe-kretazekoak dira, gaur egun arteko erregistro geologikoa daukagu, tartean utxune batzuekin, badaude historia honetan geoparkean gordeta ez dauden garai batzuetako arrokak, baina tarte honetako materialak dauzkagu geoparkean, hemen ikusten duzue, duela 100 zehazkiago, 80 milioi urte inguru, azken 200 milioi urtetako momenturik beroena gertatu zen, eta geroztik orokorrean esan dezakegu lurra ostuz joan dela, garai horretako arrokak hemen inguruan, mendata inguruan edo dauzkazue, horko arrokak dira garai bero horretakoak, baina material horiek dauzkaten ezaugarriak kontuan izanik, material horietatik informazio paleoklimatikoa ateratzea ez da erraza. Eta hemen geoparkeko arrokei dagokienez, informazio paleoklimatikoa ateratzeko arrokarik egokienak dira laukionen barruan sartzen diren adineko arrokak. Duela 60 milioi urte tarteko arrokak dira egokienak azterketa paleoklimatikoak egiteko. Kretazeoaren bukaerakoak eta paleogenoaren hasierakoak. Irudi honetan, azaltzen da, paleogenoan zehar eta gaur egun arte lurrarek izan duen evoluzio klimatikoa. Eskumako partean, hemen ikusten duzue, oxigeno isotopoak, lehen ikusi dugunak. Zenbait eta balio txikiagoak, eskuman, temperatura beroagoa. Zenbait eta balio altuagoak, temperatura hotzagoa, lehen ikusi dugun bezala. Ezkerreko kurba honek karbono isotopoen informazio ematen dugu. Karbono 13 eta karbono 12 isotopo egonkorren arteko erlazioa. Hori ez da zuzenean adierazle paleoklimatikoa, baina informazio ematen digu ingurunean dagoen karbonoaren
konposizioa nolakoa den eta horren arabera ingurunean dagoen karbonoaren jatorria zein izan daiteken. Eta karbonoa badakigu negutegi efektua eragiten duen gas potentea dela. Orduan, horregatik azaltzen da, temperaturaren informazio ematen digun oxigeno isotopoen kurba honen parean, karbono isotopoen informazioa ematen digun beste kurba berdea. Zer da aipagarria grafiko honetatik? Ikusten dela, klima ez dela egunkor mantendu. Esan dugu dagoeneko. Baina esan dezakegu, klima aldatu dela, hemen adibidez, paleozenoa zehar, paleozenoaren hasieran zehar, oxigeno isotopoen balioak geroz eta pixkanaka, geroz eta positiboago egiten dira, beraz klima hoztuz joan zen, gero klima berotuz joan zen, Ipresiarraren erdialdera iritsi arte, Ipresiaren erdialdetik klima hoztuz joan zen, Oligozenoaren hasieraraino, Oligozenoan zehar berriz ere klima pixkanaka berotuz joan zen. Ikusten da badaudela klimari dagokionez, joera batzuk, joera oso luze orokor batzuk, milioi urteak irauten zituztenak. Eskala hemen daukazue denboraren eskala, 65 milioi urte, 60 milioi urte, 55, 50. Beraz, milioika urtetako joerak markatzen dituzten aldaketa klimatikoak gertatu direla ikusi dezakegu. Horretaz gain, joera horiek nabarmentzen dizkiguten kurbak ikusten duzu ez direla lerro zuzenak, baizik eta ti egiten duten kurbak dira. Horrek erakusten digu, joera orokor horien barruan gertatzen zirela iraupen laburragoko beste aldaketa klimatiko batzuk, baina joera hauek baino askoz ere maizago errepikatzen zirenak. Maiztasun handiko klima aldaketak esan dezakegu. Eta gero, badaude baita ere, momentu batzuk, nolabait, hemen kurba honetan, bapatean, bum, lerroak kanpora nabarmen irtetzen direnak. Bai? Horiek izango dira, hemendik aurrera, komentatuko dizkizudan aldaketa klimatikoak. Batetik, joera luzeko klima aldaketak, beste alde batetik, maiztasun handiko klima aldaketak, eta azkenik, momentu zehatz batzuetan gertatzen diren klima aldaketa bereziak. Horiek guztiak ikusiko ditugu, zentratuz, hemen geoparkean dauzkagun arroketan. Edo, zehazkiago esan da, geoparkean dauzkagun arroken adineko adibidetan. Bai, eta ikusiko dugun lehenengo kasua, tarte honi dagokiona izango da. Hemen aipatu dizuet, hemendik hasi gutxi gora bera. Eta honaino, ikusten da, oxigeno isotopoen kurba hau, balio geroz eta negatiboagoetara doala. Klima berotuz joan zela. Hain zuzen ere, hemen azaltzen den EEC horrek, esan nahi duena da, ingelesezko siglak dira, eozeno goiztiarreko optimo klimatikoa, esan nahi du. Momentu bero bat izan zen. Bai, eta hori nolabait, hemen ikusi dezakegu. Edo ikusi dezakegula, uste dut. Adibide hori ikusiko dugu. Eozeno goiztiarreko optimo klimatikoarena. Eozeno goiztiarra esaten dudanean, horra saltzen den ipresiar adina sinonimoa da, badazpada. Non daukagu evoluzio horren milioika urte iraun zuen optimo klimatiko horren adierazpena, Zumaia eta Getari artean. Eta kasu honetan uste dut teknikoki edo politikoki, ez dakit nola esan beharko nuken, geoparketik irten egiten garela. Gaur justu honetorri horretik egonez behiratzen ian non ote dagoen Zumaia eta Getari arteko muga. Eta ikusi dut hor, ondartza pasatu eta bum, errepideaiak berak markatzen duela muga. Beraz, orain esango duana ez da sartzen geoparkean, baizik eta geoparketik kanpo geratzen da. Hau uste dut kontu erabaki politiko izango zela suposatzen du, nik ez dut, geologikoki ez dut ulertzen Getaria geoparkean ez egotea,
ez dut ulertzen, baina ez naiz horretan sartuko. Zumaia eta Getari arteko errepide horretan dauzkagun arroketan ikusi daiteke, uste dut, Ipresiarreko edo Goiztiarreko optimo klimatiko hori. Eta zergatik esaten dut uste dudala, baina benetan ez dakit. Inork ez duelako aztertu hor, baina bai, Bizkaian, adin bereko arroketan. Bizkaian Sopela eta Getxo artean dauzkagun itsaslabar hauetan, hemen, Geoparkean, Zumaiatik hasi eta Getarirainoko errepidean dauzkagun adin bereko arrokak dauzkagu. Adin berekoak. Eta izaeraren aldetik oso berdintsuak. Zer ikusten da Bizkaian Sopelatik hasi eta Getxorantz goazela? Arroka hauek ikusten dira, hemen laukian sartu ditudan hauek, esan bezala, Zumaiatik Getarirainoko errepidean ikusi daitezken arroken oso antzekoak, eta arroka horiek aztertzen direnean ikusten dena da oxigeno isotopoi dagokionez. Balioak geroz eta negatiboago egiten direla hasiera batean, ondoren geroz eta positiboago, karbono isotopek erakusten duten evoluzio kontuan izanik, eta arroka horiek daukaten adina zein den zehaztuta, baina ondo zehaztuta, ikusten dena da, tarte hau, Sopela eta Getxo arteko segidan daukagun, gutxi gora bere 150 metrotik 550 metrorainoko tarte hori Ipresiarreko edo Eozeno Goiztiarreko optimo klimatiko hori dagokiola. Eta arrokek badauzkate ezaugarri batzuk erakusten dutenak momentu horietan gauza bereziak gertatu zirela. Arroko horietan azaltzen direlako mineral batzuk, beste inon azaltzen ez direnak, hor dauden fosilak ikusiko dugun bezala ezaugarri desberdina dauzkate, eta nik pentsatzen dut hemendik Zumaiatik Getarira goazela errepidean dauden arrokak aztertuko bagenitu, emaitza berdintsuak lortuko genituzkela. Fosilei dagokionez zer ikusten da? Argazki hauetan dauzkazun bezalako fosilak azaltzen dira arroka horietan, mikrofosilak dira, foraminifero plantonikoak, lehen aipatu dugun Xabier Etxebarriak aztertutakoak, eta ikusten da mota desberdinetako foraminifero plantonikoak daudela. Eta foraminifero plantonikoak adierazle paleoklimatikoak izan daitezke, lehen aipatu dizkizudan koralak adierazle paleoklimatiko izan daitezken bezala. Forma desberdinak dauzkaten foraminiferoak noski espezie desberdinak dira, baina espezie desberdin horiek ezaugarri klimatiko desberdinetara egokituta egoten dira. Kasu honetan modu oso orokorrean esan dezakeguna da, forma borobilak dauzkaten foraminifero hauek ur hotzetako foraminiferoak izaten direla. Eta aldiz, forma zorrotzagoak, muturrak dauzkaten beste hauek klima edo ur epelagoetako foraminiferoak izaten dira. Hori kontuan izanik zer egiten da? Hor Bizkaian egin izan dena da, aztertu, altuera desberdinetan, segida estratigrafikoa zer den esaten badut ondo, ez? Segida estratigrafikoan, altura desberdinetan, jasotako laginetan, zein fosil dauden, aztertu. Hemen azaltzen dira, ez duzu ezer ikusten zaudeten tokitik, baina hemen azaltzen dira fosil desberdinen izenak, eta marra hauek erakusten dute fosil bakoitza zein altueretan dagoen, zein arroketan dagoen, eta zein arroketan ez dagoen. Fosil horiek sailkatu egiten dira adierazle paleoklimatiko moduan, batzuk ur beroetakoak dira, beste batzuk ur hotzetakoak, eta besterik gabe egiten dena da, tarte bakoitzean, arroka geruza bakoitzean, foraminifero, ur hotzetako foraminiferoen eta ur beroetako foraminiferoen arteko proportzioa kalkulatu. Eta ikusten da, proportzio horiek aldatu egiten direla. Hemen arrosaz azaltzen dira foraminifero, ur beroetako foraminiferoen ugaritasuna, eta urdinez ur hotzetako foraminiferoen ugaritasuna. Tarte batzutan, ur beroetako
foraminiferoak dira nagusi, adibidez, parte honetan, lehen ikusi dugun, isotopoekin ikusi dugun, Eozeno goiztiarreko optimo klimatiko horren adierazle gisa, baina beste tarte batzutan, ur hotzetako foraminiferoak ugaritu egiten dira. Eta foraminiferoen ugaritasun desberdin horiek arrokekin erlazionatuz, beste grafiko honetan adierazita dagoena da zenbat areazko geruza dauden gure segida estratigrafikoan. Eta areazko segidak esaten dudanean, kasu honetan, turbidita esaten badut, bakizu ezertaz ari nintzen. Zenbat turbidita dauden geruzan, zenbat turbidita dauden segida estratigrafikoan zehar. Eta ikusten dena da, foraminifero, ur berotako foraminiferoak ugari diren tartetan turbidita gutxi daudela. Eta aldiz, ur hotzetako foraminiferoak nagusitzen direnean, turbiditak ugaritu egiten dira. Beraz, badago erlazio bat, sakonera handiko itsasoetan metatu ziren materialak aztertzen ditugunean, edo egon daiteke behintzat, eta kasu honetan badago, eta nik ere uste dut hemen Zumaia eta Getari artean ere badagoela, erlazio bat, nolako arrokak dauzkagun, turbidita asko edo turbidita gutxi, turbidita potoloak edo turbidita osomeak, eta momentuko klima nolakoa zen. Eta kasu honetan, esan badugu, Eozeno goiztiarreko optimo klimatikoa tarte honetan dagoela gutxi gora bera, Zumaiatik Getarira doan errepidean, momentu hotz honetako arrokak, areazko, turbidita asko dauzkatenak, zeri dagokio tarte hori? Getariko xaguari. Getariko xaguan dauzkagun turbidita potolo horiek dira, horrela, metatu ziren momentu horretan klima oztu egin zelako. Bai? Bueno, hau nolabait, hipersiarreko adibidea, denbora eskala luzeetako, milioika urtetako aldaketa klimatikoen adibide moduan. Batetik, hipersiarraren hasieran, erdialdean, optimo klimatiko hori gertatu zen, klima berotu egin zen, gerora oztu egin zen, eta oztaren ondorioz arrokak nolakoak diren geoparkean eta gure eskualdean baldatu egin zen. Oazen orain, maiztasun handiko klima aldaketetaz hitz egitera. Eta maiztasun handiko klima aldaketetaz hitz egiten dugunean, suposatzen denontzat ezaguna izangoela Milankovitzen zikloetaz ari hitz egiten. Gutxi gora bera, 10.000 eta 100.000 arteko klima aldaketetaz. Bueno, jakingo duzu seguruenik Milankovic nor zen, uste dut ingenieria zela, serbiarra, munduko gerran, horren zalantzan sartu zen lehenengoan edo bigarrenan, uste dut lehenengoan izan zela, barbesteratu egin zuten, preso eduki zuten, berari ingenieria izanik matematika asko gustatzen zitzaion, ardura handia zeukan glaziazioi buruz, kuaternarioan zehar izan diren glaziazioi buruz, eta bera entretenitu zen preso zegoen bitartean, kalkulu matematikoak egiten, ezagutzeko, ia kuaternarioan zehar lurrak eguzkitik jaso zuen energia nola joan zen aldatzen, lurraren parametro astronomikoen arabera, eta hortik saiatu zen ikusten ia erlaziorik egon ziteken lurrak eguzkitik jasotako energiaren eta bestalde lurrak jasandako glaziazioen artean. Azterketa horien guztien ondoren, berak liburu bat idatzi zuen, 1950ean, argitaratu zena, alemanez, bera 1958an hil zen, eta ez zuen inondik inora, bere egindako lanagatik inongo errekonozimendurik jaso. Urte batzuk beranduago, 1979an, bere liburua ingelesera itzuli zen, eta urte batzuk beranduago nolabait iritsi zen bere teoriaren baieztapena datu errealekin, eta hortik aurrera Milankovic, ez dakit, denok geologia munduan gabiltzan askok, oso ezaguna zaigun izena da, baina berak ez zuen errekonozimendu hori bere bizitzan zehar inoiz ere jaso. Bueno, zer
zer da Milankovitchen zikloek diotena? Milankovitchen zikloek diotena da, aurreratu dizudan moduan, lurraren parametro astronomikoak aldatu egiten direla ziklikoki, maiztasun jakin batez, eta horren arabera lurrak eguzkitik jasotzen duen energia aldatu egiten dela, eta ondorioz lurrak duen klima ere aldatu egiten dela, etengabe. Eta zehazkiago, 3 ziklo mota desberdintzen dira, lurraren parametro astronomikoen aldaketekin erlazionatutakoak. Hemen dauzkazuen prezesio zikloak, oblikuitate edo zeiartasun zikloak eta eszentrikotasun zikloak. Goazen banan zer diren ikustera. Berriro ere lehen esandako errepikatzen dizuet. Hau, ezaguna bada denontzat, moztu edo zen momentutan, eta ez du merezinik hemen denok dakizuen zerbait azaltzen egotea eta agian nik baino beto dakizuena. Beraz, ezaguna bada, moztu eta salto egingo du zati hau. Zeintzu dira 3 zikloiek eta ze ezaugarri dauzkate? Batetik, prezesio zikloi dagokionez, prezesio zikloak dira lurraren errotazio ardatzaren orientazioaren aldaketako zikloak. Lurraren errotazio ardatzaren orientazioa espazioan aldatu egiten da. Gaur egun, lurraren errotazio ardatza ipar hemisferioan ipar izarrera zuzenduta dago. Ipar izarra dago justu lurraren errotazio ardatzaren gainean. Horregatik hau ez iparraldean non dagoen jakiteko, ipar izarra bilatzen dugu eta badakigu ipar poloa non dagoen. Baina hori aldatu egiten da. Gaur egun, ipar izarrerantz zuzenduta daukagu errotazio ardatza, baina etengabe aldatzen ari da lurraren errotazio ardatzaren orientazioa espazioan hemen ikusten duzuen bezala. Etengabe esaten dut, baina etengabe hori oso poliki da. Zenbat denbora behar du lurraren errotazio ardatzak ibilbide osoa gauzatu eta hasierako posiziora itzultzeko, gutxi gora bera 20.000 bat urte. Gutxi gora bera. Batzutan azkarrago joan daiteke, beste batzutan polikixago, baina bataz bestez 20.000 urte inguru. Zer gertatzen da klimari dagokionez lurraren errotazio ardatzaren orientazioaren aldaketen ondorioz? Gaur egungo lurraren errotazio ardatzaren orientazioa kontutan hartzen badugu, irudienetan daukazuena, eguzkia, lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen orbita eta ardatza nola daukagun orientatuta. Lurra eguzkitik hurbilen dagoenean gaur egun, lurraren errotazio ardatzaren orientazioaren arabera, momentu horretan gure hemisferioan, ipar hemisferioan, negua da. Aldiz, lurra eguzkitik urrunen dagoenean, lurraren errotazio ardatzaren orientazioaren arabera, ipar hemisferioan, uda da. Bai? Hori ez da berria. Kontua da, gure hemisferioan negua eguzkitik hurbilen gaudenean gertatzen denez, negu horiek nolabait nahiko leunak direla. Eta uda eguzkitik urrunen gaudenean gertatzen denez, udoiek nahiko leunak dira baita ere. Esaten da, gure hemisferioan, lurraren errotazio ardatzaren orientazio honekin, urtaroen artean, negua eta udaren artean, kontraste txikia dagoela. Bai? Ez dago diferentzia hundirik, norbaitek esango du, ez dagoela diferentziarik. Udan hondartzan bainatzen gara eta neguan mendiragoa zen lurretan jolastera. Bai, baina ez da oso nabarmena. Hego hemisferioan, hemen neguan gaudenean, hego hemisferioan udan daude, eta gu udan gaudenean, hego hemisferioan neguan daude. Eta lurraren errotazio ardatzaren orientazioen arabera, hego hemisferioa jasotzen duen eguzkitzapena kontuan izan da, urtaroen arteko kontrastea askoz ere handiagoa da. Bai? Hori da gaur egungo egoera, baina ikusi dugu lurraren errotazio ardatzaren orientazio hori aldatuz doala. Eta 10.000 urte lehenago edo 10.000 urte beranduago lurraren errotazio ardatzaren orientazioa nolakoa zen kontutan hartzen badugu,
Gertatzen dena da, gure hemisferioan, ipar hemisferioan, uda gertatzen zela, justu lurra eguzkitik hurbilen zegoenean. Edo horrela gertatuko dela baita ere, 10.000 urte barru. Eta ondorioz, udak oso beroak izango dira. Edo izan ziren. Oraingoak baino beroagoak. Eta gauza bera neguekin. Neguak gertatu zirenez, orain dela 10.000 urte, edo gertatuko direnez, 10.000 urte barru, lurra eguzkitik urrunen dagoenean, gure neguak, ipar hemisferioan oso hotzak izango dira. Urtaroen arteko kontraste handia izango da. Bai. Beraz, prezesio zikloen ondorioz, lurraren klima 10.000 urte oro aldatuz doa, hemisferio bakoitzean bere moduan, urtaroen arteko kontraste altua, bajua, altua, bajua, altua, bajua, altua, bajua, eraginez 10.000 urte oro. Bai? Horiek dira prezesio zikloak. Zeihartasun zikloak. Zeihartasun zikloak dira lurraren errotazio ardatzaren ez orientazioa, baizik eta okerduraren aldaketako zikloak. Lurraren errotazio ardatza, ez da, justu, eguzkiarek, ez dut liatu nahi, plano ekliptikoa zer den badakizue? Bueno, ez da justu plano ekliptikoarekiko perpendikularra zertxoait okertuta dago, baina okerdura horren balioa aldatu egiten da. Ez asko. 22 eta erdi, 24 gradu eta erdi tartean. Baina nahikoa da eguzkitzapen maksimoa latitude desberdinetan jasotzeko. Segun eta errotazio ardatzaren okerdura hori zenbatekoa den. Eta horrek ere klima aldaketak eragiten ditu, kasu honetan, lurraren errotazio ardatzaren okerduraren desberdintasun hoien zikloien maiztasunaren arabera 51.000 urteko zikloak osatuz. Bai, hauek ziklo hauen arabera gertatzen diren klima aldaketak gehien bat latitude altutan sentitzen dira. Ez hainbeste latitude bajutan. Gehien bat latitude altuetan sentitzen dira. Baina edozein kasutan, nolabait, gainjarri egiten dira prezesioak eta zeihartasunak eragindako klima aldaketak. Bakoitza beren maiztasunarekin. Eta gainjartze horren ondorioz, gertatzen dena da, lurrak bere historian zehar izaten dituen klima aldaketak, ez direla lehen prezesioaren kasuan ikusi dugun bezain sinpleak, 10.000 urte oro urtaren arteko kontraste handia txikia, baizik eta ja gauzak zertxobait konplikatu egiten dira batzutan kontraste handiagoa, beste batzutan txikiagoa, berriz ere handiagoa, berriz ere txikiagoa gauzak aldatuz doaz. Komplikatuz doaz. Bai. Azkenik, eszentrikotasun zikloak. Ziklo hauek erreferentzia egiten diote lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen orbitaren formari. Orbita hori gaur egun eliptikoa da, baina eliptikotasun hitz hori existitzen bada, hori aldakorra da. Batzutan eliptikoago da lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen orbita, beste batzutan zirkularragoa da. Eliptikoago, zirkularrago. Eliptiko izatetik zirkularrago izatera pasatzen da, berriz ere eliptikoago, berriz ere zirkularrago, berriz ere eliptikoago, berriz ere zirkularrago. Zenbat oro? Orokorren esan dezakegu 100.000 urte oro. Baina gauzak pixka bat konplexuagoak dira eta eszentrikotasunari dagokionez bi maiztasuneko zikloak dauzkagu. 100.000 urtekoak eta 400.000 urteko zikloak gertatzen dira lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen ibilbidearen edo orbitaren formari dagokionez. Bai. Eta badaude beste batzuk iraupen luzeagokoak, 1,2 milioi urtekoak, 2,4 milioi urtekoak, baina horietan momentuz behintzat ez naiz sartuko. Kontua da, segun eta lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen orbitaren forma nolakoa den, berriz ere lurrak eguzkitik jasotzen duen energia aldatu egiten dela, eta energia aldaketa horiek gain jartzen zaizkie, lehen ikusi ditugun beste zikloek eragindako energia aldaketei. Adibidez hemen, prezesioak eragindako urtaroen arteko kontrastea badaukagu, eta horri gehitzen badiogu
100.000 eta 400.000 urteko eszentrikotasun zikloek eragindako aldaketak, emaitza klima aldaketari dagokionez denboran zehar oso konplexua izan daiteke. Baina konplexua izanik ere hala eta guztiz, oraindik antzeman daitezke, hemen prezesioak eragindako gorabehera hauek, 100.000 urteko zikloek eragindako aldaketak, 400.000 urteko zikloek eragindakoak hor dauzkagu guztiak. Bai? Orain esan behar dudana tontakeria bada, segururik gehienontzat. Hori nola pasatzen da, orain arte eguzkia, lurra, orbitari buruz hitz egiten aritu naiz, astronomiaz hori nola pasatzen da arroketara. Bueno, badakigu arrokak, pixkanaka, eratzen direla, gure kasuan, geoparkean duzun arroken kasuan, itsaspean eta momentuan zeuden baldintza klimatikoen arabera mota desberdinetako arrokak izan ditzakegu. Itsaspean sortzen dira arrokak, baina hala eta guztiz, momentuko klimaren arabera mota desberdinetako arrokak izan ditzakegu. Arroka horiek gerora deformatu egiten dira, altxatu egiten dira, lurraren gainazalera igotzen dira, eta lurraren gainazalean daudenean, igatzen hasten dira, agerian geratzen dira, eta hor goaz geologoak arrokak aztertzera, lehen ikusi ditugu moduko ezaugarriak aztertuz, arroka desberdin hauek sortu ziren momentutan zein ezaugarri klimatiko zuden aztertzeko. Nola ikusten dira, aipatu ditugu Milankovitchen ziklo horiek erregistro geologikoan, segurunik denok dakigu, prezesio zikloak, 20.000 urteko zikloak, bi konposizio desberdinetako arrokak geruzen arteko txandaketa moduan ikusten direla. Eta kasurik tipikoena eta hemen geoparkean daukazuena, kareharria tupa, kareharria tupa, kareharria tupa, bikoteak. Irudinetan ikusi ditzakezunak bezalakoa. Kareharria tupa, kareharria tupa, kareharria tupa, kareharria tupa. Horiek dira, Milankovitchen prezesio zikloen, 20.000 urteko prezesio zikloen adierazpena, arroketan. Bide batez, ez dakit argazki hau ezagutzen duzuen ala ez, baina hemen daukazuen hau, egitura hori, zofikus bat da, erakusten duena arrokak hauek zaharreagoak direla, eta horrantz arroka gazteagoak dauzkagula. Hor daukagu, lurraren errotazio ardatzaren orientazioaren aldaketa zikloek eragindako erregistroa, sakone handiko itsasoan metatutako materialetan. Esaten dugu aldaketa klimatiko horiek hemisferio mailan gertatzen direla, beraz ez da harritzekoa, inondik inora, zumaian aurki ditzakegun horrelako arrokak, kareharria tupa, kareharria tupa, kareharria tupa, kareharria tupa, txandaketa horiek beste toki batzutan ere, ipar hemisferioko beste toki batzutan ere aurkitzea. Eta lehen aipatu dizuedan Bizkaiko kostaldera bagoaz, Sopelara, han aurkitzen ditugu. Hau badakizuen ondan, ez da goiko argazkia. Identifikatzen duzue? Hori da, Ez. Hemen Itzuruneko hondartzara joaten, balkoire iristen garenean, hor hondartzara jisteko eskaileretan ez arrapala dagoen tokian, justu hortxe bertan dauden arrokak. Antolamendu berberarekin geruza berdinak aurkitu ditzakegu Sopelan. Horrez zer erakusten digu? Dena duela, kasu honetan 55 bat milioi urte, itsasondo berbera zela, eta hemen daukagun geruza hau itsasondoan zehar jarraia zela Zumaiatik Sopelaraino 60 kilometrotan. Baina ez hori bakarrik. Korrelazioak egin dira, horri korrelazioa deitzen zaio toki bateko arrokak, beste toki bateko arrokekin lotzeari, korrelazioak egin dira, eta bikote berdinak, tupa, kareharri edo bikote berdinak aurkitu dira munduko beste hainbat tokitan, eta geruza identifikatu daitezke horiek adierazten dituzten aldaketa klimatikoak. Ez bakarrik provintzia batetik bestera, baizik eta ozeano batetik bestera ere egin daitezke. Bai. Bai, baina beti kontuan izan da, hori da, kontuan izan da, ipar hemisferioan gertatzen dena, momentu batean dela justo hego hemisferioan gertatzen denaren kontrakoa. Baina ala eta guztiz egin daiteke. Bai, hori ikusten da, bai. Eta hain zuzen ere, hemisferioen arteko korrelazio hori egiteko jakin behar duguna da,
arroka hauek sortu zirenean geruza bakoitzak zein ezaugarri klimatiko adierazten dituen. Hori, arroka horietan bertan egindako azterketa batean, hemen dauzkazue Tupac-Arearri txandaketa hori aztertu zen geruza bakoitzaren lodieren arteko erlazioa, geruza bakoitzeko karbonato edukia, karbono isotopoen erlazioa, oxigeno isotopoen erlazioa, aztertu zen baita ere arroka horietako mineralogia, mineral arruntenak, kaltzita, kuartzoa, bustinak eta bustinen barruan zein motatako mineralak azaltzen ziren, eta horien arabera ondorioztatu zena zen arroka horien kasuan, eta da arroka horien kasuan, ez du balio munduko dozein arroketarako, arroka horien kasuan kareharriak metatzen zirela urtaroen arteko kontrastea txikia zenean. Zergatik, kontraste hori txikia izanik, urtean zehar itsasoko uraren temperatura konstante xamar mantentzen zelako. Eta konstante mantenduz baldintzak egokiak ziren itsasoko ur horietan izaki plantonikoak ugaritzeko. Ugaritu egiten ziren eta izaki plantoniko horiek ekoizten dituzten mikro oskolak, karbonatozkoak izaten direnak pixkanaka itsasondoan metatzen ziren kareharriak metatuz. Zer gertatzen zen aldiz prezesio zikloen arabera urtaroen arteko kontrastea haundia zenean, neguan ura hotze gizela. Eta hori itsasoan bizi ziren izaki plantonikoi ez zitzaien gustatzen. Eta horregatik izaki plantonikoien ugaritasuna txikiagoa zen. Eta horregatik karbonatozko oskol gutxiago zegoen. Karbonato gutxiago egonik nolako sedimentua metatzen zen itsas ondoan? Tupa. Bai. Beraz, urtaroen arteko kontraste horrek temperaturaren bidez baldintzatzen zuen itsasoko uretan zegoen izaki plantonikoen ekoizpena, ugaritasuna, eta horren arabera itsasondoan metatzen zen sedimentuaren konposizioa, karbonato gehiago edo karbonato gutxiago. Temperatura izan ziteken, norbaitek, eztabaidagarria izan daiteke temperatura bakarri zen edo beste faktoreren bat zegoen eta beste faktore posible horren eragina zenbatekoa zen. Ze ikusi dugu, bustin mineralei dagokienez, ez dakit azpimarratu dizudan, baina bustin minerala bai aipatu dizkizuet, aldatu egiten dira baita ere tupetatik kareharrietara, bustin mineral desberdinak metatzen ziren, tupak metatzen ari zirenean eta kareharriak metatzen ari zirenean, eta posible izango litzateke bustin mineral bakoitza konposizio kimiko berezi bat izanik, itsasoko uretan zeuden elikagaiak ere desberdinak izatea. Eta elikagai horiek baldintzatzea baita ere izaki plantonikoen ugaritasuna. Beraz, elikagaien bidez edo temperaturaren bidez kontua da izaki plantonikoen ugaritasuna aldatu egiten zela, urtaroen arteko kontrastea txikia zenean izaki plantoniko asko izanik, kareharriak metatuz. Baina zer gertatzen zen hego hemisferioan denboraldi horretan? Justu kontrakoa. Tupak metatzen egongo zirela. Bai? Baina hala eta guztiz, konpara ditzakegu. Bai? Eszentrikotasun zikloak, 100.000 urtekoak. Prezesio zikloek 20.000 urteko iraupena daukate, eszentrikotasun zikloek 100.000 urtekoak, garbi dago 100.000 urteko ziklo batean, 20.000 urteko 5 ziklo sartzen direla. Beraz, Tupac-Arearri bikoteek 20.000 urteko prezesio zikloak adierazten badituzte, 100.000 urteko eszentrikotasun ziklo batean 5 bikote egon behar dira. Zer da ikusten dena arroketan eszentrikotasun zikloien adierazpen moduan? Bikote guztiak ez direla berdinak. Hasiera batean, bikoteak, gerta daiteke geroz eta karbonato gehiago izateko joera bat erakustea, eta ondoren karbonato gutxiago izateko joera erakustea. 100.000 urteko ziklo horren erdian, 50.000 urtetan joera bat,
urrengo 50.000 urtetan kontrako joera. Eta horrek eragiten du, prezesio zikloek eragindako 10.000 urteko ziklo erdi hoiek, nolabait desberdinak izatea, segun eta eszentrikotasun zikloen zein momentutan gertatzen ziren. Hor, hauei multzoak deitzen zaie. Arrokan bost bikoteko hoiei, boskoten deitu nahi badiezuen, nire partetik ez dago problemari, baina orokorrean multzo deitzen zaie. Bikote multzoak dira. Hor, multzo bat bakarrik daukagu, hemen, bost bikoteko. Multzo bat, erraz, identifikatu daitekena, gertatzen dena da, normalean arroka geruzak aztertzen ditugunan, ez daukagula multzo isolatu bat, baizik eta dauzkagu bikote pila bat, ziento bat izan dezakegu, eta horian multzoak ikustea, batzutan gehiago kostatzen da, baina ala eta guztiz ikusi daitezke. Nolabait, tupakarerri txandak eta luzeak multzotan banatu ditzakegu, sortea badaukagu eta erreza bada. Batzutan zergatik ez da erreza, multzo guztiak ez direlako hemen adierazi dizuedan moduan, azaltzen, baizik eta itxura desberdinak izan ditzaket. Ez dakit irudi hau ezaguna egiten zaizuen. Hemen daukagu hau bezalako 100.000 urteko multzo bat, tupakarerri txandaketak ondo markatuta daudenak, kasu hortan multzo irekia dela esaten da, bikoteak ondo garatuta daudelako, baina kasu batzutan, bikote batzuk ez daude hain ondo markatuta, bikotearen osagaietako bat, normalean tupa ez da hain ondo ikusten, eta zenbait kasutan, bikote guztiak bata bestearen gainean pilatzen zaizkigu multzo itxiak osatuz. Eta segun eta nolako multzoak dauzkagun, multzo horiek identifikatzea segida luzeetan zailago izan daiteke. Horren adibide bikainak dauzkazue, hemen Zumaia inguruan, Daniarreko kareharrietan, horko Aizkorriko muturrean, goiko argazkia arraro dago, kamera mugituta dagoelako, baina hemengo Santelmo ermita da, hondartzatik ikusita, eta hemen ikusten dira, eta hau da, ezagutzen dituzu, horrela argazkiak ikusita, badakizue non diren. Hau da, hondartzatik ermitarantz horrela zeierka aterata, eta hau da, ermitatik muturrerantz goazela ibiltzen, hor dagoen etxe baten ondoan ateratako argazkiak dira. Hor ikusten duzue, tupakarerri bikoteak ondo markatuta, eta lerro urdin hauek, letra urdin hauek markatzen dituzte, bost bikoteko multzoak, eszentrikotasun multzoak. Irekiak direnak kasu horretan, eta beste argazki honetan, hau ere ezaguna egingo zaizue, muturrera iritsitakoan hondartzarantz begira jartzen garenean azaltzen zaigun azaleramendu horretan, hemen dauzkagu 100.000 urteko multzoak, baina kasu horretan bikoteak estu dauzkagu, eta berazia ezin dira desberdindu. Baina multzo hauetako bakoitzean, zenbat geruza dauden, zenbatzen badugu, azkenan batzutan errazago, beste batzutan ezain erraz, baina bosteko multzoak dira baitere. Eta zergatik dauzkagu batzutan eszentrikotasun zikloi dagokienez, horrelako multzo irekiak eta beste batzutan multzo itxiak. Lehen aipatu dizkizuedan, 400.000 urteko eszentrikotasun zikloak gain jartzen zaizkielako. Beste argazki hau, Zumaiakoa da baita ere, kasu honetan, lehen Artadiri buruz hitz egin dugu, hau Artadi inguruko argazki bada. Daniarreko kareharriak azaltzen diran ere, hemen Aizkorrin dauden berberak, eta justu hemen azaltzen diren arroka hauek dira, Santelmo ermitaren azpian dauden geruza berberak. Berberak esaten duenean da, berberak. Eta zer ikusten da hemen? Badaudela tarte batzuk, tupakarerri bikote hauek ondo nabarmentzen direnak, eta eratzen dituzten 100.000 urteko multzoak irekiak dira, baina badaude beste tarte batzuk, tupakarerri bikote hoiek hain ondo desberdintzen ez direnak, eta bikoteak eta ondorioz multzoak itxiago direnak. Bikoteak eta multzoak irekiak dira 400.000 urteko zikloen arabera orbita eliptikoena zenean, eta multzoak itxiagoak dira
orbitaren eliptikotasun hori txikiena zenean. Eta honek badu garrantzia, aurkezpen honen azkeneko puntura iristeko. Lehen aipatu dizudan, ia hasieran aipatu dizkizudan, noizbehinkako aldaketa klimatiko bapatekoak, motzak direnak, eta izen berezi bat daukatenak geologian, gertakari hipertermalak. Gertakari hipertermalak deitzen zaie, bapatean esaten dudanean da geologikoki bapateko, horrek ez du esan nahi, horrela, egun batetik besterako kontuak direnik, bezik eta geologikoki azkarra izan daiteke milaka urte batzuk, 10.000 urte batzuk, irauten duten klima aldaketak direlako. Erlazionatuta daudenak atmosferara karbono gasen isurketa handiekin eta horrek eragindako berotze globalarekin. Gertakari hipertermal deitzen zaie, eta ikusi dena da, paleogenoan zehar, hemen adibidez duela 58 milioi urtetik, duela 53 milioi urteko tartea azaltzen da, eszentrikotasun zikloen arabera, hauek dira 100.000 urteko zikloak, eta hauek dira 400.000 urteko zikloak, 400.000 urteko eta 1.000 urteko zikloek bat egiten zutenean, hemen puntu gorriz adierazita dauden altuera adin hoietan, gertakari hipertermalak gertatzen zirela. Edo gertazitezkela. Eta orain horretaz hitz egingo dizuet. Gertakari hipertermaletaz. Milaka urte batzuk, 10.000 urte batzuk, gehienez 100.000 urte pareren bat iraun dezaketen aberrazio klimatikotaz. Aberrazio deitzen zaie, ez dikatelako patroi zehatzik eta anomaliak direlako lurraren historian zehar. Berriro ere argazki honetara itzulita, Artadiko argazkira itzulita, hor ikusi dugu nola erlazionatzen diren 400.000 urteko eszentrikotasun zikloen arabera multzo irekiak eta multzo itxiak, arroko horietan gainera, hor geziak seinalatzen duen 400.000 urteko maksimonetan, 100.000 urteko zikloek bat egiten zutenean, duela 62 milioi urte eta piku, gertakari hipertermal bat gertatu zen. Klima berotu egin zen, eta denbora labur batean oso bero egon zen klima. Beste gertakari hipertermal baten adierazpena daukagu, Itzulun hondartzan bertan, hemen honek adierazten du orain dela gutxi jarri berri den hiltzea, lehen desagertu zen estratotipoan, eta hori baino pixkatxo bat berago, suposatzen jakingo guztuela, hor dagoen tarte tupatxu bat, beste gertakari hipertermal baten adierazpena da. Duela 59 milioi urte inguru gertatu zen beste gertakari hipertermal baten adierazpena. 10.000 urte gutxi batzuk iraun zuena. Baina gertakari hipertermal guztien artean izarra, inongo zalantzarik gabe, Paleozeno eta Eozenoaren arteko mugako gertakaria da. PTM deitzen den gertakaria duela 56 milioi urte gertatu zena, eta Zumaian, hondartzarako sarreran, bikain azaleratuta dagoena. Lehen aipatu zu izan zarela, ez dakit nori esplikatu diodan, lehen ikusi ditugun prezesio zikloen adierazpena Zumaiako argazkia eta Sopelako argazkoa Zumaiakoa zintzu ziren. Zumaiakoak honako hauek ziren. Baina hoien azpian, hemen dauzkagun arroka gorrixka batzuk, bustintxuak direnak, horiek dira Paleozeno eta Eozenoren arteko mugako gertakari hipertermalaren erregistroa. Ze ezaugarri berezi dauzkate arroka horiek, kolore gorrixka izateaz gain, eta bustintxuak izateaz gain. Alde batetik, beraien karbonato edukia, tarte gorrixka horretara sartzen garenean, karbonato edukia bapaden gutxitu egiten da. Eta oso baju dirau, geruza edo arroka gorrixka horiek bukatzen diren arte, eta gero karbonato edukia berriz ere errekuperatu egiten da. Karbono isotopoi dagokienez, balio positiboak izatetik, arroka gorrixka, bustintxu gorrixka horietan sartzen garenean, bapatean karbono isotopoak negatibo bihurtzen dira. Karbono 12an, aberestu direnaren seinale.
balio negatiboetan jarraitzen dute, berriz ere, pixkanaka errekuperatuz, tarte gorrizko horretatik irtetzen garen arte. Oxigenoaren isotopoek, temperaturaren adierazle direnek, hemen ere balio negatiboetaranzko joera daukate, horrek pentsaraz dezake temperatura altuagoak adierazten dizkigutela, baina kasu honetan ikusi dena da oxigenoaren isotopoen kalitatea ez dela egokia temperaturak nolakoak izan ziren ezagutu alizateko. Beraz horregatik ez dauzkazu hemen oxigeno isotopoen adierazpen ipinita. Ikusten dena baita ere da, hemen tok honek adierazten duena da, karbono organikoa. Zenbat materia organiko dauzkaten arrokek. Eta ikusten dena da, material gorrizko horietan karbonotan aberastuta daudela. Eta antzeko ezaugarriak dauzkate gertakari hipertermal desberdinek. Ez bakarrik paleozeno eta eozenoaren arteko mugako hauek, baizik eta beste askok ere. Horretaz gain, fosilak aztertzen direnean, kasu honetan mikrofosilak bakarrik aztertu ahal izan dira, ikusten da aldaketak ere badaudela. Hemen adierazita daukazuena, nanofosilak dira, dira izaki oso txiki batzuk, hemen dauzkazuen hauek bezalakoak, hau izan daiteke 0,00 bat milimetro, pentsatzeko ze tamainatakoa dira, oso txikiak, baina ikusten dena da, tarte gorrizka horretara, iristen garenean, izaki batzuen, fosil batzuen ugaritasuna, murriztu egiten dela edo desagertu egiten dela, eta tarte horretatik irtendakoan berriz ere errekuperatu egiten direla. Beste batzuk aldiz, ugari izatetik, tarte gorrizkara iristen dean, batean beraien ugaritasuna jaisten hasten da, eta desagertu egiten dira azkenean, eta ez dira errekuperatzen. Eta beste batzuk, oso urriak izatetik, tarte gorrizkara iritsitakoan, batean ugaritu egiten dira. Tarte gorritik irtendakoan, berriz ere, oso gutxi aurkitzen ditugu. Horrek erakusten diguna da, itsasoetan bizi ziren izakien populazioak aldatu egiten zirela, ekosistemak aldatu egin zirela. Hauek itsasoaren gainazaleko izakiak ziren. Gauza bera, itsaso ondoan bizi ziren izaki dagokionez. Hemen foraminifero bentonikoak azaltzen dira, eta asko ugariak izan da, tarte gorrizkara iritsitakoan desagertu egiten ziren, eta betiko gainera. Eta beste batzuk aldiz, urriak izatetik, desagertu ziren horiek eman zizkieten aukera berri esker, tarte gorriaren ondoren ugaritu egin ziren. Suposatzen du jakingo duzuela foraminifero bentonikoi dagokionez, muga honetan gertatu ziren aldaketak, Kretazeo paleogeno mugan meteoritoak eragindako suntsipenean gertatutakoak baino handiagoak izan zirela. Itsasondoko eragina handiago izan zen muga honetan, gertakari hipertermal honetan, meteoritoaren talkaren ondorioz baino. Eta esan bezala antzeko ezaugarriak erakusten dituzte gertakari hipertermal desberdinetako material gehienek. Laburbildu daitezkenak, esanez, karbonato edukia gertakari hipertermaletako materialetan, hemen grisez pintatuta dauden hauetan, karbonato edukia txikitu egiten dela, materia organikoa ugaritu egiten den bitartean. Karbono isotopoi dagokionez, balio negatiboetara pasatzen dira, pixkanak errekuperatuz, eta oxigeno isotopoi dagokionez, balio negatiboetarantz joaten dira, ondo dauzkagunean, ez zumaian bezala, baina ondo dauzkagunean erakutsiz klima berotu egiten zela. Horretaz gain, ekosistemetan aldaketak gertatzen ziren, izaki batzuen ugaritasuna txikituz, beste batzuen handituz, izaki batzuk guztiz desagertuz, beste batzuetan berriak azalduz, eta gainera horrelako aldaketak ez ziren gertatu zumaian bakarrik edo zumaia bezalako sakonera handiko itsasoetako materialak metatzen ari ziren tokietan bakarrik, baizik eta mundu mailan edozein ekosistemetan. Bai, sakonera handiko itsasoak, sakonera txikiko itsasoak, kostaldeak, kontinenteak, edozein ekosistemetan gertatzen ziren aldaketak globalak izan ziren. Nola gertatzen ziren? Kasu batzutan, gertakari hipertermal batzuen hasiera vulkanismoarekin erlazionatuta egon ziteken. Jarduera volkaniko handia
gertatzenen ondorioz, horrek berotze global baten hasiera eragiten zuen, nolabait gertakari hipertermala sorraraziko zuena. Ez da Zumaiako hipertermalen kasua. Zumaiako hipertermalen kasuan ez da aurkitu ezaugarririk pentsatzeko gertakari horiek eragin zituzten prozesuak volkanikoak izan zirenik, baizik eta lehen ikusi dugun bezala Milankovitzen zikloen arabera gertatzen ziren eguzkitzapen aldaketak. Momentu batzutan Milankovitzen zikloen arabera eguzkitzapena handitu egiten zela eta horrekin ja klima berotzen hasten zela. Fijatu bazarete orain arte esan duena beti izan da klima berotzen hasi. Ze hori hasiera besterik ez zen. Hasierako berotze global horrek, klimaren berotze horrek eragiten zuena zen itsasoko ura berotzea eta ondorioz itsas ondoko sedimentuetan izoztuta egoten diren metano hidratoak urtzea nolabait esateagatik eta sedimentutik ihes egitea. Metanoa askatu egiten zela. Metanoa askatzen zenean, metanoak jatorri organikoa daukanez, karbono 12 aberatsa zen eta horrek eragiten zuen gertakari hipertermaletan metatutako materialetan aurkitzen diren karbonoaren isotopoen balio negatiboak. Karbono 12 aberastuta egoteagatik. Metano hori, zuzenean, itsasoa zeharkatuz, atmosferara pasa zitekeen, edo agian, oxigenoarekin kombinatuz, CO2 bihurtu zitekeen, baina modu berean CO2a atmosferan pilatuko zen, eta CO2aren edo karbono gasen orokorrean pilaketa horrek negutegi efektua eragiten zuen, klima berotu egiten zen, gertakari hipertermalaren arabera kasu batzutan 2 gradu besterik ez, beste batzutan gehiago, paleozeno eta eozenoko mugako gertakari hipertermalaren kasuan 5 gradu edo zertxobait gehiago, gutxi dirudi, baina asko da. Mundu mailan asko da. Eta hori gordeta geratzen da, oxigenoaren isotopoak ondo kalitate honekoak direnean, arroketan aurkitzen ditugun balio horietan. Esan behar da, nolabait, gertakari hipertermalen hasiera markatzen zuten prozesu hauek geologikoki nahiko gutxi irauten zutela. Milaka urte batzuk besterik ez, izan zitezke 3, 5, 7 mila urte, karbonoa pixkanaka zijoan askatuz, hemen ikusten duzuen abiaduran, baina milaka urte batzutan, abiadura horretan karbonoa etengabe askatuz, azkenean karbono kontzentrazio handiak izatea lortzen zen atmosferan eta horrek eragiten zuen berotze globala. Nolabait gaur egungo egoerarekin konparatzeagatik, esan dezagun gaur egun karbono gasak isurtzen ari garela atmosferara, gertakari hipertermaletan modu naturalean isuri zena baino 100 aldiz edo gehiago azkarrago. Eta horren arabera posible da gertakari hipertermaletan modu naturalean milaka urtetan gertatzen zen prozesua, gure kasuan 100 urte batzutan, mende batzutan gauzatuta izatea, eta 100-200 urte barru berriz ere gertakari hipertermal baten barruan egotea. Horrela izango balitz, zer espero genezake gertatuko dela jarraian? Beste gertakari hipertermaletan, lurraren historian zehar izandako gertakari hipertermaletan gertatu zen antzeko zerbait. Alde horretatik, berotze globalak ura CO2-tan aberasten du, eta horren ondorioz itsasoetan bizi diren izakien karbonatozko oskolak disolbatzeko joera izaten dute. Gehien bat itsaso oso sakonean bizi direnenak. Horretaz gain, ura berotzen denean, nolabait uraren zirkulazioa eten egiten da. Uraren zirkulazioa martxan mantentzen duen prozesua da temperaturen kontrastea. Gaur egun, ura poloetara iristen denean, oztu egiten da, ostean dentsitatea handitu egiten da, eta ondoratu egiten da. Horregatik, itsaso sakoneko urak hotzak dira. Mundu mailako klima beroa bada, poloetan ura ez da ozten, ondorioz ez da ondoratzen, eta ondorioz ez dago ur mugimendurik.
ozeanoetan. Eta ur mugimendurik ez dagoenean, gertatzen dena da, itsasoaren gainazalean bizitzen jarraitzen duten izaki plantonikoak hiltzen direnean, pixkanaka ondoratu egiten dira, beraien hiltzen direnean, beraien hondakinak ondoratu egiten dira, eta itsasondora iristen direnean, usteltzen hasten dira, eta usteltzen hasten direnean, oxigenoa, uretan dagoen oxigenoa pixkanaka kontsumituz doaz. Baina ur zirkulaziorik, ez badago ur berrikuntzarik, ez badago momentu bat iristen da, itsasoaren ondora iritsitako materia organiko horrek, itsasondoan dagoen uraren oxigeno guztia erabiltzen duena, eta momentu horretatik aurrera iristen den materia organiko berria da ez da usteltzen. Ez dagoelako oxigeno gehiago. Materia organiko hori, itsasondoan pilatu egiten da, eta horrek nolabait eragiten du karbono 12 aberatsak diren sedimentuak metatzea. Hemen paleozenoko materialetan ikusi dugun bezala. Baina materia organiko hori, nolabait itsasokoa den materia organiko horren karbonoa itsasondoan pilatuz, pixkanako itsasoko uraren karbono kantitatea murriztu egiten da. Murrizketa hori konpentsatzeko atmosferatik ozeanoko uretara CO2 pasatzen da, karbonoa pasatzen da. Horretaz gain, klima beroa denean, evaporazioa handiago izaten da, klima hezeago izaten da, eta horrek areagotu egiten du kontinentetan azaleratuta dauden arroken meteorizazioa, higadura. Arroko horiek deseginez, alde batetik, sedimentuak, itsasora iristen diren sedimentuak, kontinenteko material gehiago izaten dute, baina beste alde batetik desegite horretan CO2 ere erabili egiten da. Pixkanaka prozesu horien guztien bidez, atmosferako CO2 kantitatea txikituz joaten da, eta azkenean horrek negutegi efektua murriztea eragiten du, eta horrek amaiera ematen dio gertakari hipertermalari. Bai, prozesu horrek zenbat irauten du, nolabait errekuperazioak zenbat irauten du, hasierako berotzearen araberakoa, zenbat eta berotza handiagoa, denbora gehiago behar du errekuperatzeko. Berotzea ez badaina handia izan, azkarrago izaten da, baina beti, denbora askoz ere gehiago behar izaten da. Errekuperatzeko, gertatzen hasteko baino. Milaka urte irauten badu hasierak, ondorioek iraun dizakete 10.000 urte batzuk. Proportzio hor nonbait egongo litzateke. 10 aldiz gehiago esan dezakegu, edo gehiago. Nahikotxo gehiago. Hori guztia kontuan izanik, ez dakit denboraz pasatu nahi zen edo... Bai. Jode, moztu egin behar zenian. Labur. Arroketan, adierazlek paleoklimatikoak egoten dira gordeta, eta horrek lurrak izan duen evoluzio klimatikoaren berri ematen digu. Eta evoluzio klimatiko hori izan daiteke, esan dezakegu izan dela aldaketa klimatikoak etengabeak izan direla, baina denbora epe desberdinetan, batzuk iraupen luzekoak, beste batzuk iraupen laburragokoak, batzuk maiztasun jakin batekin errepikatzen direnak, beste batzuk errepikatzeko maiztasun jakinik ez daukatenak, eta ezagutza horretatik lurraren etorkizuneko evoluzioa nolako izan daiteken jakin dezakegu. Alde horretatik, garbi dago klimak aldatzen jarraituko duela modu naturalean. Milankovitzen zikloen arabera, beste faktore batzuen arabera, klimak aldatzen jarraituko du, gizakiaren eraginez, agian gertatuko da baita ere, eta hori horrela izango balitz, nik ez dakit gertakari hipertermal berri bat hasiko den ala ez, hasten bada noiz hasiko den, baina garbi daukadana da, hasten bada errekuperazioak sortzeko behar izan dugun denbora baino askoz ere gehiago beharko dugula. Albiste hon batekin bukatzeagatik, guk ez dugu ikusiko, baina lurra errekuperatuko da. Aurreko gertakari hipertermaletan ere errekuperatu izan den bezala. Horrekin bai. Barkatu, pasatu nahi zelako ez nekin ez da zenbat denboraz ari nintzen hitz egiten.